Dakizuen moduan, gobernu talde honetako kultura saila garatzen ari den lana ugaria eta kalitatezko programazioa eskaintzen da. Amaza bilagunan Aiztondoko erreferentzia bilakatu nahi dugu eta horrekin batera lortu nahi duguna herritarre lehenengo mailako ekintzez gozatzen aukera izatea da. Eta nobedadea handiena aurten lehen aldiz, Amasa bilaguna Eusko Jaurlaritzak antolatzen duen Euskadiko dantza garaikideen zirkuituan sartu dela. Oso harro gaude 6.000 biztanle dituen udalerri bat hiri eta herri garrantzitsuen maila beran egotea. Datorren igande honetan, eguerdiko ordu batetan, Txistularien plazan, dantzaz taldearen barrok ikuskizuna ikusteko aukera izango dugu. Iraileko azken igandean, eguerdiko ordu batetan, Txistularien plazan, Meeting Point, hau da elkargunea, ikuskizunaren tartea izango da. Urriaren 7an, arratsaldeko 7etan, Gurea zinean, dantza neoklasikoa gerturatuko gara, Suitzako Bejar Ballet de Lausanne taldeko dantzari horiek osatu duten Unicart Dance konpainiaren eskutik. El Espectro de la Rosa ikuskizuna aurkeztuko dute. Eta dantza zirkuito hau, azken ikuskizuna abenduaren 27an Maria Gusarenkok zuzendatuko Ekaterinburgoko ESTA konpainiako errusiar gaztearen baletaren eskutik iritsiko da. Gurea zineko antzerki programazioari dagokionez berriz, euskarazko haurrentzako 3 ikuskizun edukiko ditugu. Denak arratsaldeko 5etan izango dira. Helduentzako antzerkian bestalde, Perigallo Teatro konpainiak espazio disponible eskainiko du. Aipatzea izango diala eskaintza gehiago. Udaberrian, otsailaldean edo egingo dugu udaberriko eskaintza eta espero dugu gauza berriak ere eskaini aldizatea eta espero dugu jendea biltzea ikastaroetara. Alde batetik, udalak eskaintzen ditun ikastaroez gain, Biagonako herritarren etxeetara bidali dugu kazetaguneko ikastaroen eskaintza eta horiek udalak zuzenean ematen eskaintzen ez baditu ere ikastaroiek, hor dagoela kazetagunea, Biagonako Larrea auzoan eta informatikaren inguruko eta teknologia berrien inguruko ikastaroak ikastaro eskaintza politia daula. Animatzea jendea, aipatu Mertxek eta Maitek aipatu dituzten ikuskizunez gain, hil hontan beste musika ikuskizun bat daukagula. Kasu honetan musika, Juan Mari Beltran izango dugu Amasako elizan, hilaren 29an, alegia irailaren 29an, arratsaldeko 8etan.